parajea ikustea besterik ez dago, hemen natura bost zentzumenetatik xurgatzen dela konturatzeko. Behartzungo kanioian Baztan Aventura Park zabalik da. Ditugu ikusi dituen bezala, tirolina hundiak eta hundiokoa izango direnak, txiki-txikiak, hiru urtetik goitikoan dako. Gero ikusten duzuen presa hontan atera diogu jugoa, eta da toboganak, saltoa, biaferratak, eta bar. 300, 440 eta 440 metroko luzera duten lau tirolina zintzilik dira zerutik. Ziurpatu, eh? 120 metroko altuera du tirolina honek, dudarik gabe arnasa kentzeko altuera eta Behartzungo arroia ikusteko eta gozatzeko beste aukera bat. Bitan pentsatu gabe aurrera ginen dugu. Sentsazioa ikaragarria da eta hala ikusten da bisitari guztien aurpegietan ere. Impresionantea da egiten izan kiston bista politia da merezi etortzie bai. Emozionantea izan dela eta oso altua da. Lehenengo fasea zabalik dago, bigarrena oraindik falta da, zintzilik menditik 110 metrora jarriko duten penduluaren plataforma. Ginen Nova Zelandara eta handik hartu ginen idea eta hemen zoko hontan, zankako presa hontako zoko honek ematen du aukera paregabea 110 metroko salto bikain bat egitea. Hori da ausarten entzat, eh? Nazioartean garrantzitsuenetariko bat izateko bokazioarekin sortu da parkea eta momentuz Baztango bazterrak aztoratu ditu.